Joe, motel. Azeten txio azkenengo finalerdian. Odo, eta guzti bukatu ziren. Eta Jo Maia Zarra berri horren finaletik kanpo. Laizterrek berri ze dokumentala grabatzen. Hei. Emate el bertxo aditu akin azaldu zela, ja, eh? Bueno, zerbait ikasten ari gaitu genaren seinale, eh? Ikasi. Baina demostratu berko jasoi hori. Bueno, prest? Bai. Puntu kasiko zazte. Eta gaia izangoa, aurtengo, txapelketa nagusia. Orokorrien. Bai? Eta erakusten maiazue, kapazak zaztela, bertso bat ondo botatzeko, puntu bat ondo botatzeko kasu honetan, sari bana izango duzu bakoitzak. Sari bana? Sari bana. Venga, ni bai. Bera, hasi. Finala datorretak gu gaude urduri. Utziko aldigute ara sartzen guri. Izango alda sarrera txiki bat edo bi. Azkenian sartuko garela dirudi. Una. Egañak bai asmatu aze final zarra. Eta emakumea ereda bakarra. Gainera zortzitik bost da Gipuzkoarra. Itz baten esateko klasiko xamarra. Bueno, hazen nivela, hazen nivela. Zari gara? Bai. Zer espedez, Bueno, bueno, ya, lehongo haitu. A ben, bertxolari, txapelketa nagusia, laro eta amasazpikoa. Eta Gipuzkoako bertxolari txapelketa, laro eta amasazpikoa. Bai? Hala, disfrutatu. Hau? Zun sartze hau? Sartu etzakiat, baina atera hauek Iñaki Muruan ganbaratik aterako ituen.